Aupa, egunon, ongietorri Bilboko gazte estimegunera. Zelan ditzen zara? Kaixo, egunon, ni Ester naiz eta Bilboko Ingeniaritza Eskolatik nator. Eta ze proiektu gaz? Beida, gu etorri gara, hurbildu gara, erakusteko Euskal Herriko Unibertsitate barruan espresuki Bilboko Ingeniaritza Eskolan ematen diren ikasketak pixka eta saltzeko ezberdintasunak eta hoxe. Ikasketak azaltzeko eta txarlaren bat emongo zue, gaur edo Ez emon hori beste, zue? gure ikasketen barruan daukagu proiektu txiki bat formula estudentekoa, eta hori ondoren igual datorren neska batek bai egin du aurkezpena, baina gu bertan egon gara zalantzak azaltzen, eta... Eta gazteen etorkizunean, gradu honek, zelan ikusten zu? Bai, guk eskaintzen ditugu hainbat gradu eta master, eta ikusten duguna gaztea, nahiko jende ikusi dugu, egia esan da, hurbildu dela, oso interesgarria iruditu zaigu hau antolatu izana, baina, berez ikusten dugu gazteria ondo datorrela, hurbiltzen dela, baina, ez dakit nik horren bezute esfortzu egiteko preste egongo diren, porque azkenean ere, konturatu behar dira esfortzu handi bat dela jarraitza ikasten. Hainbeste urte ikasita gero ere, jarraitza ikasten, beraien formakuntza hobeto izateko. Eta zuen ikasketatan erabiltzen dozue inteligentzia artifiziala, teknologia... Bai, berez ingenieritza batean denetari daukagu, bai. Berez, hauen ideia bada, beraiek formatuta izatea jakintza arloan, nolabait ezagutza ezberdina jabetzea, eta horrez gain ere pentsaraztea irakastea. Hau da, nola arazo baten aurrean, nola konpondu daitezken gauzak, eta gauza berrien aurrean nola erantzuten duten, eta... Eta zelan ikusten zu gaur egungo STEM talentue, ingenierintzan, matematikan, zientzian... Gizartean, esatezu igual... importantzia... Horrain bat gauza daude, batzutan ere, EH-ko irakasleak hurbiltzen gara zentroetara, txarlak ematea eta holan, eta, bai ikusten dut, garrantzitsua dela, nik bai uste dut, oso garrantzizkoa dela zientzietan eta ingenieritzetan formatuta egotea soziade bezala edo gizarte bezala, ze gehien bat gazteetan hori bultzatzea, eta baita ere oso, arraroa edo ez dakite ohitura edo zen den, baina neska gutxi etortzen diala ingenieritza ikastera adibidez. Gero eta gehiago daude, ez da orain dela 50 urte gertatzen zena bakarrik zeudela lau kontatuta. Eta orain gehiago daude, ikusten dira neska gehiago, baina oraindik 100 da animatzen dena. Eta zenbat ingenieritze gradu eskaintzen dozu ez? 12 gradu eta gero 17 master edo hortik bueltan, bai. Daramagu hemen Bilbon, ia 125 urte baino gehiago ingenieritzak formatzen, igual ez egoen horren beste eskaintza garai batean, ez? Baina, Eta zein izango zenuke dala gehizen apuntetan dan, jenti gehizen apuntetan dan gradue? Bai, hori da, Euskal Herriko Unibertsitateak zehazten ditu zenbat kupo daukagun, hau da, zenbat jende sartzen dan. Hori suposatzen da, dago neurtuta gizarterantza kaleratu daitezken profesional horiek gero lana topatzeko. Orduan, hori segun eta ze ikasketa den, orduan kopurua aldatu daiteke. Claro, azkenien ziklikoa da, bai. Bai, baina, gurean, hemen da, tekin bat ateratzea da, unibertsitate publikoa izanik, neurtu behar da ondo gure diru publikoak zerga guztien dirua nora doan. Orduan hori normalean nahiko egonkorra izaten da. Gu ditugu zehaztuta zenbat plaza dauden, eta porque horrek suposatzen du zenbat irakasle egon behar diren klaseak ematen, eta saiatzen gara alik eta hoberena egiten, alik eta jende gutxien, gastu gutxienekin.
Bai. Eta zein gomendatuko zenun, oza, ze gradu? Ingeniaritza asko daude, nik uste dut hori hoberena, nik ere seme alaba txikiak gazteak ditut, eta orain daude, adibidez daukate alaba bat lehengo batxin eta DBH bin daukat semea, eta orduan hor kezka hori, ez? Zer ikasi, nola asmatu, zer ikasi nahi duzun. Horre ingeniaritzan hoberena da lehenengo mailan haman komuneko irakasgaiak dira ja guztiak, esan nahi dut, konfunditzen bazara edo ez bazara erratzen, ez dugu beldur hori izan behar gauza bat aukeratzeko, nolabait zure ikasketak bideratzeko aurrera, ez? Gero, barruan zaudela, ja, joaten zara pixkat, ez dakit, zure intuzioa, ordu gutxien, edo ez dakit, edo gehien ematen duzun irakasgaia ikasten, horrek balio dizu, jakiteko zertan espezializatu. Baina, lan hori nik uste dut, norberak aukeratu behar duen gauza da. Zer dan hori. Gustoak, ze guztetan jatxun. Hori da. Argi euki behar da ere, dana gustatzea zaila da. Eta orain beti bezala, beti egon dira ikasgai batzuk erresagoak ikusten dituzunak, eta beste batzuk igual zailagoak, baina, bueno. Gitzinaka ikusten zoa, ze guztetan jatxun, ze modutan ibili, eta... Jendia oso argi daukana, baina egia da ingenieria ere bada... Baina ingenieritzetan ez da gertatzen hori. Baita ere ez da zientzia bat. Esan nahi dut, batxillergoan edo DBH-en betianik izan dituzu irakasgai batzuk, mate, fisika, kimika, horiek zientziak dira, eta nolabait badakizu zer topatuko duzun aurrian, hori aukeratuz gero, horren sakonki ikasitako edo gauza bat. Baina ingenieritza bat zerbait ezberdina da. Dauka igual pixkat arlo guztietako, zientzia guztietako gauza bat elkartuta, eta gero hori burua trebatzea, ez? Bai, ados. Bueno, eskerrik asko etortzi gaitzik, eta ondo ibili, gaurko egunien. Bale, mil esker, aukera hau emateagatik, Bilboko Ingeniaritza Eskolara, eta, ia urren urtean elkartzen garen. Bai. Venga, gerarte. Agur. Agur.